Niretzako azkenian bizitzeko modu bat esango nuke dela, azkenian egisa da lagunak ere kiroletikan dazkatela, errutina ere kirolian, kirola egunero ditzen dut, orduan errutinan sartzen da, eta bizitzeko modu bat ezela deskribauko neban. Niretzat bizitzeko era bada, azkenean egunero entrenatzen dut, berak esan dabe moduan, alaitzek esan dabe moduan, nire rutinan kirola sartuta da, eta eguneroko eta zuen, beraz, hori. Bizitzeko era, eta gero jendia ezagutzeko beste modu bat ere izaten da. Bale, nire ustez kirolak baita be indar oso handia deko gure bizitzako eguneroko tasunian. Ez bakarrik aldaketa fisiko bat ekartzen duelako, baita nortasunian aldaketa handia dagoelako, bai disiplina aldetikan, bai zure izateko erakin. Azken finean, alaitzek aipatu duen bezala, gu gure kasuen errugbian ordu asko eramaten ditugu entrenatzen. Eta azken finean ikusten dozu eta igartzen dozu denbora gixo eramaten dizula zure taldeko kideekin, zelaian eta entrenatzen etxean, baino lan baten moduen. Bale, ni hasi nintzen nahi gabian azkenean lagun artean 13 urteekin batek izan zoztan waterpolola apuntatzeko eta apunta bin nintzen. Ni hasiera batean eskubaloian hasi nintzen. Gero ja eskubaloi mundua utzi eta 2019an korrika itxeko karrera batera apuntatzea eta korrika itxen hasi nintzen. Gero bizikleta bat, errepideko bizikleta olentzerok ekarri zoztan. Eta ja, hasi izan ja, bentza pikar el gusanillo esaten dala. Eta hinean, triatloi super sprint bat, hori, herrikoi bat. Eta gero ja, erabaki neban eibar triatloi taldian hastia. Nik kirolian hasi nintzen, rugbian zuzenian, eta esan bezala bakarrikan aldaketa fisiko bat nahi nuelako. Eta rugbian hasi bezain pronto, ikusi neban gauza ezala holan. Kirolak geixo emoten zuela, ez bakarrik aldaketa fisiko bat izatia. Eta hasi nintzanetik 2016an usteet, 9 urteia dara matzat errugbia egiten, eta espero luze egotia bertan. Nik esan bezala azkenian, nire generazioak lortu zeban kategorisia hori sortzia eta guk 13 urtekin ja senior taldia sortu genuen. Ordan, guretzako erreferente gabe Euskal Herri mailan ere waterpolo azkenean kirol minoritario bada. Ordan, gu geunden pixka bat itxu, ezakagun erreferenteik ezer. Orduan, erreferente ez dakit geran, azkenean erreferente hitzak asko nahi dago esan, baina politxa da azkenean, datozen txikixak ere ikustia nausixak badauzela Ibarren, guk ere eukidogun ibilbidea ezagutzia, eta niretzako oso politxa da. Erreferente ez dakit izango nuke, baina bidea jarraitzeko aukera eta ikustia hori badaki orduan, pozik. Ni nire burua ez dut inoren erreferente ikuste. Baina bai egisa dala, bai korrika ikusten diaten umiak, batez be neskatxuak ikusten nautenian korrika, batez be korrika edo bizikletan, pentsatzen dozu. Ni bizikletan superjende neska gutxi ibili izan dira. Ta gero ez da geixo gabizkalian bizikletan, errepidian, eta esaten dozu, igual, ume horri bultzatzen detzat bizikletan animatzia, o korrika itxera, edo ez dakit. Hasi nintzanean, bai izan nuen referenteak, batez bat Amaiur Maio, ezaguna dana gutxien ez Eibarren. Ta nik uste azkenian urteak pasala zuk hartzen dozu rol hori, nire puntuan gaur egun ni naize taldeko veteranoenetariko bat. Ez dakiz berez izango naizen norbaiten referentia, baina nik uste bai isladatzen dugula ze. Gure ekirolian, errugbian, bai isladatzen dugu emakumeak gehala, eta berez errugbia gizonen kirol bat da, beti izan da kirol gogor bat, kontaktu kirola, eta hori beti harremantzen da gizonekin. Eta nik uste emakume kirolari eta errugbilari bat ikusten degunean bai isladatzen da ze.
igual erreferentea ez dakit, baina bai isladatzen da hori. Eta gero emakumea izan aparte, nire kasuen baita be isladatzen dut beste komunitate edo erlijio bat, eta bai pasauin zait askotan ikusten nautenian jendia harritzen dela. Bale, taldeka, nik azkenean taldeka bakarrik ezagutu dut kirola, orduan, kirola eta kirol guztiak. Orduan egisa da, nire kasuan lagun artean jolastiak niretzat abantaila da, eta ardurak banatziak ere, azkenean ez, banaka jolastian ikustu dut bai ardura guztia zugan dauala, eta taldeka azkenean zuk faiatzen duzunean egisa da pixkat, azkenean besteengan ere pentsatzen duzula, baina laguntzen dizuela ere bai, ez, kasu berdinan orduan. Niretzat abantaila bada, Nikolan ikusten dut. Ni berriz kontrakoa pentsatzen dut. Ni taldeka ibili nintzen eskubaloian, eta azkenean konpromesua da kasu astebururo, eta gero entrenamenduak izan behar dira markautako ordu batzutan. Egisa da, ez da kasula askotan talde sentsazio hori igual, gut karreretara goia zenean, taldekideak elkarrekin egoten gara, beti eta hor bai egoten da gure talde girua, baino horraino. Eta entrenatzerak orduan asko zerrexio da, entrenatzia, lan bat ikasketa batzukin konpaginatzeko asko zerrexioa da, banakako kirol bat. Nik justo idoiari erantzuna emonez, nire ustez alderantziz ikusi beharko zan, zailtasun hori, zuk antolatzen dozunean eta aldezunean, zure bizitza aldatu kirolera, ordu hori edo entrenamendu hori egokitzea, bertan ikusten da balore izugarria. Eta hori nire ustez, nik berez bakarrikin dut kirol bakarra, derrubia dana, eta talde kirol bat da. Eta nire esperientziatik ikusita taldean kirola egitea geixo emoten dutzu. Txarto zau zenean dakazu zure taldekideak laguntzen dizutenak, dakazu baita be zoze txarto egiten badezu norbaitek laguntzeko, edo zu laguntzeko beste modu baten. Justu balore horiek disiplina baita be, nahiz eta gogo gabe egon badakasun norbaitek edo zoze, azkenian talde baten zauz, helburu batzu dituzu eta pasatzen dela, badakizu bertan errespetuz eta konpromisuz lan egin behar dezula eta jarraitu. Eta hori ezten zaitu eta zu pertsona moduen azten zea baita be. Gure artean guntxar bat baldin badakazu, beti dakazu zure taldekideak karreran, beste modu baten baina animatzen zaituzte. Gu ikusten gara askotan bueltak ematen ditugu edo juterakoan eta bueltatzerakoan ikusten gara taldekideak eta haupa ez daki zein! Eta ikusten bazaituzte egun txar badakazula animatzen dizute. Ez da berdina, Eta disiplina aldetik azkenian ni askotan ez dakago entrenatzeko gogorikan. Igual ditxarra indabenean, esaten beste miseria egun bat. Baina atera zara eta azkenian horrek bultzatzen zaitu. Disiplina eta konpromisoa dakazu, egisa da, zuen kasuan dala beste batzuengan bultzauta, eta gure kasuan da geixo gure buruangan. Eta gu, ni adizpia posta naiz, nahi ekeipoko batek emaitza hona dakanean, eta emaitza hon txar bat dakanean, honi dakatenean, tortzen dira eta zoriontzen dira, edo laguntzen dira, ez da pasatzen, urrengoan izango da. Pero zer dago egiteko orain, emakumeen egoera horretik. Gure kirolian. Zuen inguruan, ez? Gero, bai. Bueno, esan behar da azkenean aurrera pausoak eman diala, baina nik uste dut bizibilidade aldetik batez be, asko dagoela itxeko. Bai patrozinio aldetik lortzeko, kanteria itxeko momentuan be bai, azkenean ez bajako ikusten eta gure konstantzia, gure esfortzu ez bada ikusten, azkenean ez goia senyora, ez orduan, asko dago aldatzeko indiokan. Eta, nik esango nuke bizibilidade aldetikan konfiantza izatea gugan be bai, gudakagun bezala gure buruakin, bestiak ere izatea gurekin. Eta pila da gauza geixo. Bai, bizibilidadea batez be, nik uste dut orokorrian, triatloian nire ustez badau karrera desentetan hor puntotxo batez be triatloian denbora mosketekin, eta gero segurtatzen eta bizibilidadea, egisa da bizibilidadea egisa emango egula, argi dau, behintzat denbora
muga kentzen ez. Eta gero ja, gainera, atzetik ateratzen zara, beraz, azkenetariko helduko zara. Eta azkenak heltzen dira zenerako jasi da desmontatzen dana. Orduan, ez dakazu inor, isa han zure zain. Eta hori nik uste atzera botatzen dela emakume askoi. Bizi dugun realitatea, dauan gizartea. Hori berez, denborakin aldatuko da. Baina nik nire ustez, pixkat enfoke positibo bat jarriko dut, eta nire ustez, justo errugbian, gure klubak izugarri babesten gaituzte, justo emakumeok. Gure taldea da berez oin inbertzio gehien eta laguntza gehien emoten zaion taldeari. Egia da noski errugbia dela, ez dela oin hain representatiboa. Eta bertan zailtasunak dare, alandabe aurrera egiten deu, aldegun moduen. Goiko liga baten gau esenez jokatzen, emakumeok bertan apustua jartzen dabe, eta horregatik etortzen dira, eta aurrera egin aldegu. Gu gure lana egiten dugulako, baina nik uste gure klubak eta berez gogoak aurrera egiten du. Amets pertsonal bezala, esango nuke nik nire ametsa bete dodala ja. Aurreko urtean Frantziako lehenengo mailan jolastu neban, eta egisa da pixkat nahi gabian heldu nintzala, aukera eman zoztien eta aprobetxatzia aprobetxau neban. Eta orduan, amets bezala nik esango nuke ametsa beteta dauala. Helburu bezala egia da, esan doten bezala gure generazioak sortu zebala urbateko waterpolo emakumezkoen taldia. Eta gure helburua zen, edo gure ametsa izango zen, berriz bueltatzia danok, eta txikiei ere, txikiei laguntzia, eta danok batera talde sortzia. Amets moduan ez dakat ametsik. Hori, nire burua jutia hobetzen, azkenian nik uste bakarkako kiroletan 189 itxien duguna da gure buruan kontra lehiatu eta gure buruan kontra hobetzea. Eta gero, helburua da nire gustatuko litzaiak emakume geixo egotia, emakume oso gutxi dauz. Berez galdera oso sendoa da hau erantzutea, baina nire ustez, inoiz ez dut pentsau zein da nire ametsa. Uste dut, gutxienez. Baina esango nuke ibilbide berdinean jarraitzea. Ez dakit profesional bihurtzea dan, ez dut inoiz pentsau. Ni nire egunerokoa bizitzen dut eta listo. Baina niri gustatuko litzaidekena ametsa edo helburu gisa izango zen emakume gehixo kirola egitea eta beraien burua ez mugatzea. Azken finean gauza asko galtzen dituzte, pentsatzen ez naizela gai edo hori ez da nire gaia edo dena delakoan.